Nik leihoak garbitu ditut. Zer garbitu dut nik? Leihoak garbitu ditut nik. Nork garbitu ditu leihoak? Nik garbitu ditut leihoak. Aitak aldizkariak erosi ditu. Zer erosi du aitak? Aldizkariak erosi ditu aitak. Nork erosi ditu aldizkariak? Aitak erosi ditu aldizkariak. Guk platerak jarri ditugu. Zer jarri dugu guk? Platerak jarri ditugu guk. Nork jarri ditu platerak? Guk jarri ditugu platerak. Zuk patatak zuritu dituzu. Zer zuritu duzu zuk? Patatak zuritu dituzu zuk. Nork zuritu ditu patatak? Zuk zuritu dituzu patatak. Zuek patata tortillak egin dituzue. Zer egin duzue zuek? Patata tortillak egin dituzue zuek. Nork egin ditu patata tortillak? Zuek egin dituzue patata tortillak. Haiek kafeak prestatu dituzte. Zer prestatu dute haiek? Kafeak prestatu dituzte haiek. Nork prestatu ditu kafeak? Haiek prestatu dituzte kafeak. Nik gozokiak jan ditut. Zer jan dut nik? Gozokiak jan ditut nik. Nork jan ditu gozokiak? Nik jan ditut gozokiak. Amak zapatak erosi ditu. Zer erosi du amak? Zapatak erosi ditu amak. Nork erosi ditu zapatak? Amak erosi ditu zapatak. Guk platerak garbitu ditugu. Zer garbitu dugu guk? Platerak garbitu ditugu guk. Nork garbitu ditu platerak? Guk garbitu ditugu platerak. Zuk patatak moztu dituzu. Nork moztu ditu patatak? Zuk moztu dituzu patatak. Zer moztu duzu zuk? Patatak moztu dituzu zuk.
Zuek patata tortillak jan dituzue. Nork jan ditu patata tortillak? Zuek. Zuek jan dituzue patata tortillak. Zer jan duzue zuek? Patata tortillak. Patata tortillak jan dituzue zuek. Haiek filmak ikusi dituzte. Nork ikusi ditu filmak? Haiek ikusi dituzte filmak. Zer ikusi dute haiek? Filmak ikusi dituzte haiek.